Pentsatzen duzu pastea besta. Ongi, zer da gehien gustu duzuena? Gustokoa dagoen egitaragoa no programan? Kontzertuak? Eta zuek? Zuek, zer duzu gustokoena bestetatik? Ongi pasa? Kontatu diguz, aurtengo bestak nola heldu dire? Onak, txarrak, arrasonak? Onak, aurten beroan bitzin barri du, baina ongi, pozik eta gogotxu. Nahiago beroa euria baino, hori beti, orduan ikusi gabe nola ateratzen den, eta segiro montatzen den hemendik. Bueno, pizkoat hasiko gara, ja txajeroa bota duzue, ja bestak hasi dira ofizialki erraten alda, gainera oso goiz, amarretan. Bai, amarretan erraten dugu, baina jendea amekak arte hori agertzeko da. Beinontatzen gara gozaltzeko eta jendea agertzen da alduela. Bai, guk hemen jartzen dugu Espainiako orduan, eta bestak azten dire Kanariesetako orduan, hola. Badu, denbora pixka. Bueno. Eta nola antolatzen dituzue bestak? Nola antolatu dago pizkoak? Gazte egiten duzu bakarrik, udalak ere parte hartzen du? Udalak ez du parte hartzen antolakuntzan. Bada elkarte bat, Akelarre elkartea izena duena, eta bagara amabor, zema gazte gara. Aurten haunitz, aurten haunitz, oida. Eta gure hartan ibiltzen gara urtarriletik, ja, besten kari. Oida, jautetatik edo hasten gara biltzen, eta hola denen artean. Aldatu dira hauniz bestak, zuek hasi zinetenetik, gogoan duzuenetik orainera? Zerbait bai, saiatzen gara gauzak berritzen, adibidez espitxearra etzen eta orain azken urteetan izan da zerbait jendei haunitz gustatu zaiona, eta holako gauzak bai saiatzen gara aldatzen, baina beti ere... Aldatu ginoen ere bai programa fisikalero, gehi urteetan edo ekarri zen programa bera, eta ja duela 4 edo 5 urte, ez? Bai, aldatu ginoen. Aldatu ginoen. Intzuen lehen da biziko erratzuko Peio Fagoaga diseinatzale grafikoak intzuen, eta gero ja Elizondoko Juan Angelekin, Malmokin, eta berekin iten dugu ja urtero. Ere izan zen aldaketa desente handia. Tontakeri bat ematen du, baina izan zen aldaketa. Eta azkenan herrian beti mantendu izan da besta plangintza berdina, eta horren gure bai ibiltzen gara aldatu nahian, baina osora aldatu gabe, herriak mantentzeko ere bai bere besta bitura eta hoi. Joko besta ere bai utzi zen itea hasta hori berriz iten dugu. Hala, gauzak aldatu beharra dire, baina saiatzen gara mantentzen berdintxu, berdinak izan gabe. Zena mantenduz. Orduan, pixkoak bazen egitarauera. Ze egitara badu aurtengoan eta... Pues hola buruz. Nahi bali baduzu urbiltzen algara hola, eta ikusten dute afitxe eta benen ere bai. Ose, zabaldu duzuena, hau toki guzietan zabaltzen duzuen pizarra. Eta aurten ere bain ditugu kamisetak marrazki honekin. Juan Angelen marrazkiakin, erranginen Inazen Kristoin lana marrazki egiten, eta erranginen behar ginuela ez bakarrik programan utzi, bertze zerbaitetako ere bai aprobetxatu. Eta ordan ditugu kamisetak, hemen daudela txotan salgai, narbaitek nahi ditu. Eta ordan da, 14an lehendabiziko eguna izaten da goizetik eskea, eta gero joko besta, eta gero gauean bada erromerilla, errotxeranga, eta piperrada. Hori, kontatu, pixkoat herri gutxitan ematen da horrela, eskea egitea. Hori betidanik egin izan duzuen gauza da, nola izaten da? Badago ditura, urtero bestak horrekin hasteko, etxez etxe. Guretako da oso behar normala. Bai, da bitura. Eta pollita da jontatzen garelako denak, eta adin diferentetako jendea unitzere bai, ibiltzen gara etxez etxe. Eta gero ja plazara joko bestako ja hilatzen gara, pollitak. Beraz, 14ean hori,
Oida, amagortzen gero goizean meza. Oida, Anramari eguna dela eta. Oida. Gero dantza talde bat izanen dugu plazan, gero jokatuko dugu herriko boteluze taldeak frontonean boteluze partida. Torriko dire kanpotik ere bai lagun batzuk ere bai jokatzera. Eta gero herri kirolak, Kiki Bordatxo eta bukaran DJ Xorta hau garela... Herriko DJ kolektibo bat. Herriko DJ-ak. Gainera ideia bat sortzen urtetik urtera eta gara aldatzen nahi bezala pizkaz. Eta bera pizkatola egun tradizionalena edeten aldena, gauzak ikusteko eta gero ja dugu amaseian gauzak garrantzitsuenak direla. Espitxearra, Bertxepoteo eta Jose Luanaiak. Eta gero badaude aurrentzat... Bueno, aurrentzat ere bere frontonean juzgarriak eta Bertxepotean handu zaizkigu Maialen Lojambio da nintzen behita. Oida. Eta jasa, gero Jose Luanaiak aurten 26. urtea tortzen direla. Ganden hor da zen 25. eta inginien omenaldia. Eta gero segitzeko DJ Fifi eta Fefa, ez da hori bukatzeko. Gero solaskitxo. Hor aipatu duzu hasieran espitxerra hori zer da? Ardi lemozte txapelketa da, bueno, bildotxi lemozte txapelketa. Aurten jada 3. egotea, Eta, oida, kortariko gordatik ekartzen dire bildotxak, eta hemen iten da lehiaketa. Montatzen alde guztietako jendea, lehengutan ibili ziren Eskoziako batzuk ere bai, hemen idea aurten gozten. heldu dire Txekiarre Republikakatik ere bai, persona batzuk. Eta aurten ere bai berrikuntza da, sartu dela, lehen izaten zen masinakin hilemoztea, baina aurten aizturrakin ere bai modalidade berri bat sartu dute. Eta horixe, hortan ematen du, apuntatu dela inguruko jende gehiago, bertortzen diren. Gero dugu amazazpian normalen izaten dela bestaz egon suabea. Bai. Euskal Reservatu bai baita. Gara badago plater tiraketa, gero kiperada prestatzea, bada mez ere bai, baino igande kontu. Gero badago Pontx Pailaza plazan aurrentzat. Murtxap, gero iten dugu Bazkari autogestionatua emeltxe, zoaz nahintzinean. Hasi ginela duela urte pare bat iten, eta aski ongi gaten dela, eta gero aski polita montatzen dela. Eta gero hementxe berean, iten da gero murtxapelketa eta bukatzeko mariatxak. Zikirua aipatzen duzu, ja goizetik hasten zaretela prestatzen. Zikirua bertakoen dago izaten da, kanpoko jendea apuntatzen da. Kanpokoen dako. Bai, izaten da bat kanpokoen dako, azkenan herrikoak gaude lanean zikiroan. Ez da sobera besta giroik hasten gaun 8ak arte gure artean. Bai. Gu goizeko 8etako gaten gara zikiroan, guretako zikiro eguna da lan eguna, herrikoen dako da lan eguna. Ez da guretako besta egun bat. Gero itzen badugu refeta ja konpensatzeko, refeta niren dugu ja gure kontu. Zenbait jende? Zikiroan? Bai. 800 sarrera saltzen dire. Bai, eta gero musikari kontu eta hola, pues... Baten ere 850. 850 goiti behiti. Eta laguntzaileak, langileak igual gara egun... Hiltzen nahi hendiketa bai. Eta dena, zuek prestatzen duzu zikirua, ohitura duzu gainera hemen, lehenagoko erara, bueno, hau da, sua egin erdian eta bi aldetan jarriz alagia, da? Bai, ere, ja ez dugu iten makilekin, lehenago biltzen zen urritza makila, xuritzen zen, ematen zen uretan uguritzeko, ia zen kristen lanketa, eta aldatu ginen eta horrein da gantxoekin, errexago eta gantxoekin. Gero dugu 18 dela zikiroan eguna, hasten garela hori. Goizeko 8etatik hasten gara ja zikiroa prestatzen, eta gero iten debena plazan aperitifa, 12etan, eta 2:30 nola, hasten dire jausten, txarangekin eta lezera, batez ere bazkaltzera, eta hortik ateratzen dire 6ak inguru, 6ak ziken. Gero iten dire plazan, larraindantzak eta musikoak, eta gero gabean badugu, amarro elektrotxaranga, kilimak eta inferno. Inferno dela DJ bat, eta eran hori da egon hortako besta, eta gero, azken gauza da, 20eko plater garbita. Hori beharrezkoa. Bai, horra bestalari gutio agertzen dira. Bestalari gutio. Bueno. Eta hori da bestetako plangintza. Eta gero erranduzu errebestak egiten dituzuela ere. Hori pixkoat gehiago goxatzeko, pixkoat... Hoi da, zikiroan egiten ez duguna herritarre egiteko. Herritarren dako izaten da, kanpotik ez da jende honitz etortzen eta egiten dugu gure artean lezean. Eta hori aprobetxatzen dugu gehiago zikiroa baina. Ze aurrekontu erabiltzen duzu bestetan, gutxi gora bera? Azkenean 40.000 bat. Aurrekontu bezala. Zifra egon zehatza, hobe zer. A ber, Pentsa, 800 sarrera bali badire, pues... Bada... Baina gero egia da, zikiroko sarrerekin biltzen den parte handi bat
gastatzen dela zikiroan berean. Haragia adibidez da aski garestia, edari guztia ere bai pagatu behar da, azkenean sarrera horietako sosetik parte handi bat gaten da zikirora berea. Aurrekontu ez da, berro Beraz, bai aldatu dela, pentsatzen dut, garai batetik onera, da orkestak eta horrela, ja ez dakatzen, orain ja beste modu batera antolatzen da, ez da, bueno, aipatu duzu bai, 18. urtea dutela hor... 26. 26. Badir urteak, Bai, badira ere bai. Bueno, ikusten dut baita ere ja, konzertuetako eta hori plataforma ja antolatua duzuela. Hoi adibidez bai antolatzen da herrikotxean, kartzeaz. Hoi dela urte batzuk ere bai arduratzen dela herrikotxean. Herrikotxeak ere laguntzen gaitu, baina antolakuntza dena okupatzen gara gu. Ba, osangi. Eta gero refeta egunan badago ere bai, Zugarramurdiko desafioa. Ara. Lasterka. Bai. Eta nork parte hartzen dute desafio Herriko jende gutik. Lehen gurtan bazen neska bat herrikoa. Eta denak ingurukoak, baina, bueno, azkian bilatera zen, eta 6 kilometro erdiko itzuli hola, hemendik hasita, plaza beretik. Eta hori ere bai lehen gurtan hasi zen gauza berri bat da, eta aurten ere bai berritzuteko intentzionak. Eta zer egiten da, kargakin, osea, kontrabando modun edo ez? Ez, da hola, da bastante lagun arteko kontua. Kontua. Bai, lehen gurtan montatzen ziren 35 bat, tardan da itzulia eta zena 6 kilometro terdi, zenelakin ere egiten da zitezko, ordu bat nola generalen gehienek bukatu dute, tardan izaten da ordu bateko buelta, eta gero nahilatu, korrikalariak dutxatzera, eta bertak aperitif hartzera. Eta gero, ja hortik berriz izan. Orduan, kirola eta nola baita ere uztartzen duzu baita ere, ba hori, ez, ongi egote bat, edo, bueno... Bueno, saiatzen gara aukerak anitzak izaten. Bai besta nahi duten entzat, bai besta ez duten nahi. Eta nola ibiltzen gara. Gauza kantoratu nahi, Abas ongi, ba, mila esker, orain jarraian, ikusi dut ja gozaltze lanak, ingo dut zera, ba, mila esker egin izateatik. Ez da ongi pasa. Eskaini pertsonen, dauden jarria. Bueno, zer da gehiena gustatzen zaitzuena, Zugarramurdiko bestetatik? Bueno, pues, zikiroa, arras polita eta lanite eta guztia jendea. Baina zuek gero zertan parte hartzen duzu? Orain ibili behar zabete baita ere eskean? Bai, etxe gatea eta... Etxe biltzen zate? Bai, dirua eta hartzen gero bestetan eta erabiltzeko eta... Ordaintzeko, nengo gauza. Zenbai jontetzen zate? Uztaki, 20-30 rola, geizku. Txarangakin? Igual, uztaki, igual. Bueno.
Eta hola, tirapitxonik eta la baduzue? Bai, normalean jartzen da. Bai, txiki bat hola furgoneta bat. Eta tegin, no, horren. Ba, bueno, bestak ongi pasa. Bai. Mira, esker. Zuek ere hemengoak zarete? Ez? Ez zate hemengoak?
Vale.